Bai arrazoia, bai, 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 Pentsatu nuen bai, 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 bai arrazoia, bai, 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 Egiera kooperatibak indizi diagnostiko bat aditze Gipuzkoako herrietan eta duten diagnostiko lokala azpitan izan duzu batzako argitaratu dixe horren aritik beharrik sortu zuen TV talde bat azpitian eta aski azkarra beste herrian hitzetan sortu duzu bena untsa pastatu zuen biziki untsa pastatu zuen Beste mihize batxik, gorkusuntan? Gorkuita da, izantziola noble. Ez dakit ditut lau gunan ere gainean alez ezin zeta. Eta batez zen aizela. Egia, dela... Baitugu berritako sumuntak. Bai, mehra eta... Berra izan... Hiper hotz da. Bai. Bostet erdiak, teia, ohartu horret. Se tenore. Oh, cool. Barkatu. Pozen lehen... Hori imaginatuan hori dako. Xola konten. Hartuko dugu denbora sartzeko. Eta plazer hartzaren zinez. Urratx tipi bako txaz, Elkarri jateari Biloak azkartiratu Sokakun txatinkatu Sexu jusa irentxi ez botatu Altxaliak ari gera kantatzen Oila gogotik milikatzen Zankazan garrasiz Auzoak iratzarriz Sexua auzolan bilakatu Nala pisa jautsa
maite, ez baduzu, ez behartu. Bikaina da. Pentsatzea duze gero abiatzerako soinua zer den, zen hartan. Urrezko dutxat jalara, ta maite.